Argazkia duzu eskuetan, elkarren kontra makina bat aldiz jokatu duzue. Bueno, argi dago, behintzat kantxan arerioak izan zaretela. Orduan nola moldatzen zineten, garai hartan, zeuen artean. Izaten ginen pikea, baina oso pikea, baino, gero, kantxatik kanpora ez ginen diuzen problemeik. Hau izan da, nire kontrarioa beti kantxan, baina gero uniste urte jokatu eta amistade oso onak gelditu da elkarrekin. Oen dela aste bat eginen pakeak, ez? Hain partido pile jokatuta gero nik uste beti ongi konpontutzen dugu. Bai, gaina beste horietan denak elkarrekin bakiz, aldatzen gira eta ondareko enamoratu duzela xego elkarrekin. Amorko, odio amor izango joan, ez? Bueno, erdi txantxetan, jatetxe hau jarri zenuenean, asador, galartza jartzea erabaki zenuen, galartza erretegia gehiegi izango zelako, ezta? Erretegien itzalak kendu ezin da. Ez. Bulo bat da, lehenbizin, pensatu ginen asadore jartzea, ja, hoxe falta zen, besteik ez, erretegi jartzea, ez, bulo bat. Bueno, hala ere, Julianek esaten du, hor barruan dituzun argazkiak eta orain luzitzeko erabiltzen duzula bere irudia. Esan zien emakume bat erretegi segundoen argazkik hortik jendu, beste lazen daitzela gehiago etorriko. Ni seikun Julian, jo esatea, parraiteatik. Ziur nago, biotatik batek ere ez duzuela ahaztuko sekula 84ko finala. Arrazoi desberdinengatik, baina 84ko finala. 22 eta 21ko ura. Txapelduna handi bat eroritzen ikusiko dugulako behar bada. Gazte bat ertetzen ikusiko dugulako. Auskalo. Julianek orain dituen indarrak aterako ditu. Hutsegin ez hasi da. Eta atxikia eskatzen zuen. Ez da atxiki hori ontzat eman, eta tanto, 22 eta 21. Retegik azkenean ere. Ladiz, atxiki egin zuen Julianek? Hoxe, atxiki egin zuela. Behar bazake, baina harrek ez buelte egia. Pena sarpitzen zara? Pena handi daukat, partide eskun euketa geho galdu. Hogeita bana ondo ginean, orduan deja da oso txarra bota diat, burutik gainet paste beharnean pelotu eta ez dit jo, oso gaizkia ditu diat. Azken pelota hori atxikia zen zure ustez? Oez baita normala, bat ematen zean ona, besteat falta, gero bestea sartu lauetik da geldituen de pelota eskun da txapan ondoan utzi, oez baita jotze, atxiki da. Dena den, Ladiz Galarza pozik dago egindako partiduaz? Poze ez, galdutakoan baina ez da egoten poze. Zuri, behin gehiagotan entzun dizut arrezkero, finalura irabazi izan bazenu, txapel gehiago izango zenituela. Konfiantza handi ematen dut txapel bat irabaztea. Ni goizen lortu nahi izan txapel bat lortzea, da beti honen kontra eta hone denak nola joaten zen, oso zaila zen honi irabaztea ni badakit. Baina ni doaie banun irabazteko, baina asko joatu behar nola, eta gero konfiantza ekin jun behar frontonea, baina finalue galdota, ni konfiantza asko galdu nuen burukin da ni ustot mini asko egin zilan finalue. Partidu hartan, beste bi pelota txartzat eman zizkizun epaileak atxiki egiteagatik, Julian. Bi tanto kendu zitien, 11. eta 14. hola izan zen, uste izan zela, eta gero atzenekoa. Aibile zen inaletan, joeza eskatzen eta joeza aztu itzitzion. Joeza, atrebituen behar zean. Fermine egon zeta murgil zen epailea. Arrazu bete beak izaten zen, eta partido ondoren ikus itziin. Zu zinik kexatuko? Ez bi tanto kenduta banituen, nik kejatzeko motibo partido horta banituen. Bosgarren txapela Julian Retegirentzat eta datorren urtean zer? Beno, ne atxiki honek nola bitzezkotan, naiz gehi bateako. Bi tanto kendutik gaur kanpeonatu honetan, eta bi kontrarion kontraditzeko, ni naiz gehi bateako. Txartzat eman dizkio Retegi bigarrenari eta berak azalduko digu zergaitik? Bueno, aurreneko bolea, klaro esan da, erretenzioa da bezuekin launtzen botain dio. Da, geho, azkenekua, falta eman detena, eman dioa erretenzioa handi jaua, da muñekaik joku egin, muturrakin joku behin da. 20 banda jarri da partidua,
eta azken tantu horretan Retegik beste bolea bat eman du. Askok eta asko txistu egin dute, jakina horre gabakitzen zen partidua. Zuk nola ikusi duzu azken bolea hori? Azkeneko bolea kasualia izan da, ne aurrian berbertan eman diola, da oso garbi eman diola. Uste dut, entrenamendu bereziak egin zenituela zuk Labriten, Martinez Kurrak raketarekin pelota jo, eta zu sakea jasotzen edo horrelako zerbait. Bai. Nik, hasieran, generalen asko fallatzen da sake restatzen, claro. Pilotazioek gaiztuena bera da. Eta urte baten usteot, Bengotxeak izango zen, behatzi 11 sake egin zitien. Frontonari guztita zago, baina 11 sake, eta uste guztien raketakin sakatu eta restatu. Sakatu eta restatu, eta gehoztik aurrera, nuen sekule problemak izan sakea kolokazio bat hartu eta ongi kentzeko ez. Zer aldatu zenuen Julian irabazteko? Ordu arte, Julian zen nagusi? Burutan beste gauzik ez zegoen txapelo irabaztea eta final bat izan da beti gogorra eta pelotazo askoik izaten dira finaletan da geoten xiu eta hortako prepatu behar duzu. Nik honekin askotan pastu zait, nik finalen, igual nire maila problemak egutzen zen emateko, baina hone joazen zen al 90 y pico % finalak eta partidu guztiko. Hau zen matematikoa, mano-manoan da, ni gora berak haundik ikutzen du. Ies egin dio pelotak Galartzari, oraingoan oso ondo gozatu du Eratxundarrak. Galartzari baztertu, jaso ala ere, Retegi atzera begiratu, eta pelotak bote labur xamarra egin dio, baina lehen Galartzak egin ez duena oso ondo egin du. Nahi behar gero baten ikusi pelotaiek, bibintzak, nekostumbrea izaten nien, finala guzitan pelota etxea matxeko, ez? Oain, behar di pelotoik, Olaizola eta Irujoi sartu saskin pelotoik. Bueno, Olaizola eta Irujo aipatu dituzunez, Julian iztio galdetuko, zuri galdetuko dizut ladiz. Uste alduzu Julianek irabaziko liekela? Nik uste dut Julian oso erreskatuko zuela Olaizola eta Irujoen kontra. Ne irudituen. Julianek zer zeukan Julianen gauzarik onena zein zen, eta alderantziz. Pelotaria hundi, Pelotaria hundi eta geho, egun hartan joatu behar dena, honek dena ematen zuen. Orduan, zaila zen honek irabaztea. Nik ladiz sekule sortu, ez dut ekuse kantxa nekatuta. Pelotari asko bai, nekatu eta tantoan nekatuta, sekule. Eta esan nion, mundu untan ez du gaio izango bezalakoek zazpe final jokatu prestatu gabe. Eta gaina bi irabazi. Eta, zer zuen, lehen gertatzen zena, un elegido. Hau, ez mendelako fenomenoat. Problematxoa, ez da berak ikusiko nara bino, atzelari ezela. Honek ez zuen gutxio jokatzen ebino, baizikan, tantoak aukeratu eta zaudenin, atzelari beti izan nolako gauz bat falta. Eta ni bukatzen banakin, eta hau atzelari ezen. Hori, niretzako, diferentzia hori izan da ez. Esaten zuten, zu izan zinela, gimnasiora joaten hasi zen lehenengo pelotaria. Ez dakit horrela den. Bai, gimnasioa baino, nik obligatuta bezala gehiena belaunen buruengatik. Nik belaunetateko operatuta bilen nintzen, eta nik kuadrizek egin beharrak izaten dituen. Baina nik gimnasioen nuen maite izaten, nik mendie eta frontona eta karretera, laizterka, eta batez ere, sensazioak. Bueno, hitz egin dezagun Lauterdiari buruz. Elkarren kontra bi final jokatu zen dituzten, baina hor ladiz, aitortu beharra dago Julianek abantaila zuela. Bere ezaugarriak egokiagoak ziren Lauterdirako zurea baino. Bai, nik Lauterdien ongi moldatzen nintzen. Ni asko gustatzen zaila gaina Lauterdi jokatzea eta... Titulere bakoek ez? Bai, bat irabazen nun, baina partidua, kampeonatoa joatu baino lehenago. Kampeonatoa joatu baino lehenago, ni barian boste o 6 partido joatu Lauterdien da jende honen kontra eta denak irabazik.
Ba, nun partidak eta geho Julianen kontra, bi finala galdu egin nun, Julian asko gazen ziren lauterdin. Lauterdikoa oso importantea da pilotarien dago, eske denak ez dute balioa plaza guztien jokatzeko, fronton guztien jokatzeko. Eta lauterdien balio du, baina ez besoek ez du lagoz, o pelota soluzia ez du lagoz. Hor dena balio dute. Bio, ze joko edalkin bakotxak, eta eskerrak jokatzen den, hor pixkat banatzen die, pelotarik kompletos esaten dena ez, historia pasatzeko. Retegiren sakea. Gaiztoa. Eraman Titiñek Retegi airez. Txokoan utzi eta Retegik irabazi du partidua. Julian Retegi txapeldun. Bejon daiola Eatxundarrari, bejon daiola ikaragarria. Ikusgarria. Argazkiri begira zaudete eta argi dago, Ignacio. Ezin izautuz elkarri ezin izautuz. Ezin ezautuz? Nola Zu ginen? behintzat post galanta hartu zenuen? Julianek galdu hinduela ematen du. Hemen nabaritzen da zeinek zuen esperientzia ondina. Ni niretzako lehendabiziko txapleketa zen, eta, bueno, pues, noski sekulako ilusioa intziten. Zenbat urte dituen hemen? Hemen 22 izango nituen, 23 garrenien. Eta ordurako ja Juliana izango zituen, ez dakit, pues, ja txapela mordo. Eta malora bidean. Egia da, niri kostazitzen kristona bipita txapela ateatzeko ez, orduan nina xio garri zeten. Gaztea zen, baina esperientzia asko faltazitzen, baina bueno, lagun bezala demostratu ziren nahikoa zela ez, txapeldunatea ginen, bi eskoko nazituen, eta bueno, be esperientzi faltarekin asko lagundu ziren ez. Importantea izan zela, dudik gabe, nitako behintzat bai ez, bueno, bi bitako txapelak balidu ez, baina bueno, gure kasuan urte pasatzen joaten denin, bere garrantzi badauka ez. Gogoan dut, nik sekulako problemak pasatu nituen txapelketa honetan, Julianek orduan kriston txapelketa egin zuen. Bueno, nik ikusten nuen barrutik ze jokatzen zuen orduan Julianek eta sekulako txapelketa egin zuen. Eta nik erdipurdi bilintzen txapelketa guzia. Gero finala, gogoratzen naiz, finala oso gona nuela, nire txapelketako partidorik hoberena finalan jokatu nola, baina egia da, bueno, Julianek sekulako... Horreitik egongo da, Sarre, txapelketa guztian sufritu ala zeniolako. Arrebez. Igual, ez izan guztu da hain nunke jokatu zuela eta protagonismoa kendu zuela, igual, ez? Edozen moduz, niretzako sekulako arrotasuna da, eta beti hola bromatan aitzen garenean, Julianek ez zuela sekulan lortu txapela bat nirekin jarri arte ez, eta, bueno, hori anedotan moduan, baina, bueno, askotan... Hori horrela da? Hori horrela da. Julianek, gurutzatu, atzera samar gainera, goitik bera, gantxoa sartu eta bukatu da, ezkerra irez zokoan eta 22. Retegi Errandonea dira txapeldunak. Retegik ez du gozatu Eskubiz. Jose Antolosak bai. Julian Retegik eraman. Jose Antolosak atzera, oso indartzu Eskubiz. Tantua izan daiteke, Julian Retegik eraman, baina ez, txapela Jose Antolosarentzat. Jose Antolosarentzat txapela, 22 eta 19. Amez bada, amets ikeragarria, final batea iritsi, aurretik jokatu dago manizkin, baina final bat irabaztea eta Julian Retegi aurren eukita ia ninpetxatzen txapeldun izango nitzenekik 86 ez behitza eta 87 ez da. Urteatan ondo netxoan, baina bat netxekean oso zailezala. Gu garaiko izarra hau izan dek, eta honi irabaztea oso zaileuen, eta egun artean alaxe gertatuen, baina nik beti izan dut gu garaiko izarra Julian izan dela. Partidu epiko izan zela esango nuke. Oraindik irudia grabatuta daukat, esku guztia odoletan zenuela, espanadarako guztiak odolez beteta, eskuera bat apurtuta bukatu zenuen. Bai, nik uste jende asko final horregatik goatzala. Nik izan nuen zeagatik, lesiongatik, esku irigitan nola zehatu nuen. Partidu erditi alaxen etxoan gaina, kaioa irigita, pixkaren gehiago irigitzen, esku irigitzen. Zu txapela izango duzu ondo gordeta, baina Julian Retegi beste altxor bat dauka. Final hartan, 89ko finalean, erabilitako pelotak ekarri dizkigu gaur. Hori benetako altxorra da. Gaurkoen antzik daukate. Barrundi zehatu behar, gibili pelotak gine pixkat. Kanpotita askotan, ez da, hoko hain hotxa bikainez daukea.
Eta gaurko uneko pelotak nahi gustago litzake gaztea izatea eta probatzea eta esku nola sartzeien da ematea eta hori dena gustago litzake. Kanpotik gutxi gara tankera ematea, baina askotan niretzekit. Zuek esate baterako final baten aurretik, bazenuten nola ohituraren bat, maniaren bat, zerbait? Honek arrazori, arrezten zian. Ez, hola ez, baina nik uste egun horiek aparteko izateela. Gaien zen hemen lehen da guain antzeko izango juk aldagelak. Lehen da guain, lehen itzengo ginen beste pelota kontugatik, futbol kontugatik, gazteo ginen neska kontugatik, denagatik. Baina gogoa gutxi partida horretek, konversazioa. Finaletan da desberdin, tensioa, nerviok, eta pixkaten mundu neotea ez. Eta finaletako eune desberdin izatek. Alkarri behiratu ere ez behar bada. Hola, zehar behiratu bat. A ber, norbait erde Ze kolore hauken ikusteko, hola. Antxinako pelotariek, koinakata ekartzen zuten partidoan aurretik tragoska bat egiteko edo partidoan zehar. Beti zautu jo, 80 arte Eibarko aldagaleetan egon, hola botitxikiat ze koinaka. 80 arte, Zera, guai, esaten oain dela 40 urte, oain dela... Bergarako ne, bai, Bergaran da Eibarren beti bintzen. Bergaran behandu arte gaina, oso behandu arte, eta geho Eibarren igual berandu guaindik. Kostumbrea nik izaten nien, karajillo bat hartzeko, bita jokatu behar ginen batez ere, karajillo bat partido horretik eta partido jokatzea, ez? Nire gazte denboan esaten ziten, bino, ze gure ezakelea, motel, beste zerbait eantzak, eta... Baina, bueno, gauze goztan bai aldatu dituk asko. Zuen garaian finaletan da dopajaren aurkako kontrolik eta egite zen? Gu garaien behin ez. Ni tokatu zitzegen. Laroita mairuen tokatu zitzegen, bai. Zuen garaiko pelotan, esango zenukete ez dela dopajerek izan? Ez zuen dopajerek eta, kirol... Kontrolik eginezik, ez da bai jakiterik. Gu garaien azpinak eta otalionak eta olago gartzetuen, Positibo denak, nik bilero esan izan dut, nik koinak egaten dula, hori positiboa dek, baina hola, preparazio bat guain dabilen zurru-murru itoko, imposible, imposible. Bueno, eta apustuen mundutik pelotaria erabat urruti bizi da, ala ez? Ez da posible, urrutina txurez, ni izanak ibilin izera, baina ez da posible, hau familia bezala dek eta bete ondo alizate ditu. Nik beti gehiago usauzatan egin joku eta honi baino asko ze eta nik beti inguru honi bilina baino frontoi zintzo jokatu behar zeo gaien zen, gazua dek inguru honi biltzea eta atzen dira familia dek eta dero izautze etxik. Frontoien, baina zintzo espali baue, espaiz ibiltzen, bakik, lapur eta behin ikia baukek, biharrengon dude eta hiruarrengon harrapatu jaue, eta frontoia igualdek. Gu jokatu dago finaletako pelotak eta oain gokita pixkat ikusten ari gara, konparatzen edo ikusten edo. Hotza, bitua. Bien, ja. Ba, hemen, 83koa. Mondiala pilota. Nondok? Hemen, begaren bat ez hemen. Mondiala pilota? Ordutik ona, 30 urtean. Hotxa harra banda itzaiek, normalen izuratzen txupa, Normalen hotxa zehatzen. Hau dok, guain da bilen pilota klasea. Hau, Guain jotzailean ez da behar, gozatu inbeaik, eskur ondo sartze bali ma. Gozatu eta zean frontiz aprobetxatu. Hoi, 83koa dek, Atze hotxaukena, Tiena, Nio ibilite jo pelotok, Baina, hori ditu kasatu honek zaugen, ikusten mago larru ezauge lodie. Honek egiten larru bihatzen dek, eta larru egiten duk behotu. Eta bote hartzik. Larru bakarrik, barrungo gare bai. Frontu xero lago sali dugitzeko. Julian, zure benetako gurutzea lesioak izan dira. Eta hala ere, 14 final jokatu zenituen jarraian. Bai, eta gaina txapeldun buruz buru bat jo lehena hotek izan duen, ligamentos cruzados laterale interno, fronton ontxentan. Eta, bueno, geho suertea handia da, ez? Urte etorre,
beti izaten zuen nolako problematxo bat belaun urtan, derrame txikia bete gelitzen ziren, eta baina, bueno, egun ailatzen zenien, txapelketako eta finala jokatzeko, ailatu eta gaina jokatzeko gauz ez. Bi belaunetatik, ez da gizien bat, ebakuntza edo... Ezkerrekoan bi eta eskoinekoan lesio handi izan dugunan bat ez, eta gero bi astroskopia, osea, bost. Ebakuntza hor dago, bat. Motosierra egin egin dako zikatrizea. Honek, ze kajono dago gine, bai, Hau beti hola izan da. Eta, bueno, lotuta, fulen jokatzeko zuen balioko, Eta gero hemen, izan nuen lehen hau, Frantzin nahitu nizenin, motosierra egin. Norbaiti eskerrak eman bai dizkiozu, Ibarra sendagileari eman beharko zen izkiok, ez da? Pues bai, harrek moldatu zien, garaietan nik izan nuen lesioa futbolista piloa jontzen itxea, ligamento cruzado eta laterala izaten zuten, o latriala izaten zuenak etxe asko jontzen, horretzen ez, Atletico Madrilen Leal hori, ostan jugadore izaten zen, Kamatxok izan zuen, eta Kosta zizion, Aiba. Milion bat urte. Txapel asko irazi, baina hau ez du irazi. Ba, be. Aba, Julian. Hostia, nik aizti izana, deitzeko txuneta. Hau nundi azaldua. Ze moduz? Kauen, Kauxean. Aba. Saldaun. Uste, oken bietarten, atxune gara ditugu, Amari, ze moduz? Ondo. Horrek, sanguitz. Txapela usti. Oken goizetek, sanguitz. Hau, zaila izan guen, baina idazi. Pilota bat jite behar, Hau, pilotak? Aldi bet deskuidatzen guen, Aldi bet deskuidatzen guen. Batzutan, bai, batzutan. Beharreiko etzat. Hau, iparalderat etorri guen da, netzat. Bai, egie. Netzat lebixiko izan zoken. Ez zekit asko, esko. Biharrena guen. Biharrena, bai, baina. Ez zekit asko, esko ez zen dien iparralde minio, hoi meritu zoek, Gaina Joseanekin biharrena eta txapelun handiaren kontra. Atera du bere azken sakea Panpila Dutxek. Ia pasa izan da, baina ez, eta tanto. 22 eta 18. 1989 garren urte honetako txapeldunak. Panpila Dutx asgaindarra eta Jose Antolosa amezketarra. 89 esan gurean entzat urte hona izan, Unbait. Buruz-buruko Joseanen kontra galdu zuen, eta Binakakoa. Bai, 89an urte txarra, honetan urte txarra, bi aldiz finala alaik, Urte hortan Panpik eta bio iraz egin Binakako txapelketa partidu galdua, Ligileako denak irabaz egin izkin, eta finalari, bai. Partidu denak irabaz egin izkin. Horreitzaiz hori, bi finala jogatu ginen nire kontra. Ibai. Hala ere, orduan ziur nago Julianek ez zuela izango gaur egongo humorerik, Panpi. Ara? Bueno, ez dakit, Julian guainta gero eta bihar ere honek izan du. Besta hitziki atzuk izan duzkin honek, baina aldagaletan bazekian galtzen da irabazten. Ez da zurik egiten, baina gaien zen, etxen baik, oso txarra izan dena. Etxek izena izatea. Aldagaletan. Hau, aldagaletan hortan honek besta hitziki atzuk izan duzkin, baina ez da zurik egiteatik. Horri gote guen Nahi izan da gustatzen zurik egitea. Nik arbi izango kantxan, goaine bai, berdin izango nitzekek. Eta gero behin besturetu sartu, hor momentu itxoat, gero behin, bete gogoan izaten nien. Nio horretzen nauk hemen alazkeneko pilota. Borrokasteko prest. Horretzen, tiratu ninduen pilota. Ba. Zan ez, Ba, egi. Eta gero, egi dok, nik. Aztarien hartu nien pilota, baina alaike pozik. Alaike pozik hartu nien. Ez zitzen muituko eta. Nola moldatzen zen aurreko kuadroetan? Alkarren kontra, ez dakit zenbat partidu jokatuko zenituzten, amaikatxo bai? Asko, eta uneri gure lana zen uneri bizkoak kentzia, ez denaz, gaina, ginakien ez ginula tanto horrez sartzena berari, zein eta zarua zen, eta bi eskuak ikaragiak, bi besoak ikaragiak, eta gero, nik bizkoat emate manion pilota eta errexea nire atzerariak, askotan goxean, hartzen zuen lan asko ez, bestenaz, uneri mertzitzaion tantoa, sartzen ditun gantxo ikaragiak, berari tantoa sartzeko, bestenaz, oso pilotari trebea eta ona, eta izautzen dugun pilotaria da, baina guetzat izan da maixu bat bezala, eta guk unen kontrare sartzen ginen nik etxetik, bezperatik, beste partidu zen guetzat ere, hauken kontra gogatzea. Etzen partida normala, hau izatea aurrean, aurreko kuadrotan zen errespetoko pilotaria eta nola ez.
Bueno, zu kanturako zaletasun ikaragarria daukazu, inoiz aldageletan edo izate zen kanturik, aurrez edo ondoren? Asteko irazte ginen nahi, ez? Baina, guek kantuak eta, denak ginen, eta gero juten ginenean kanporat eta hainizetan kotxetan eta hola, suertatzen ginen, eta kantu bat edo bi botatzen gintuen, eta aitak esaten ninduen beti, zeuk eta triste xamar, eta gau Julianen kontra, eta partio txarra, eta uste ginen beti bosteo sei tantotan gelditu ginen, eta aitak esaten, ze mutikoa, aratekoa bentsat irazizak, gero unatekoan galdua, empate, eta guk hitz ginen, guk iparaldean gaina, kantuan errex janga bere bai, janta hobeto baino, guk iten ginen, guain egingo jau, Zeli zaiteke Euskal Herria, pilotari gabe, Zerri zaiteke erasundu herria, etegi gabe, Losatu ezi. Losatu ez, gozoan. Lanera losatzen hori, beste ongi pasatzea ongi. Hau de potro hau.